Kaixo, egunon. Kaixo, ni naiz Oiergi, ni Urko naiz. Eta Kanpazar eskolan gaude. 3. mailan. Oso ondo. Eta egin du lanbuka animali buruz. Zer da lanbuk? Da liburu bat ikasteko. Nondik lortu duzu informazioa? Liburutik Aha. hartu dugu informazioa. Urko, erakutsi zure liburua. Oier zurea? Hemen dago como liburu bat portadan jartzen du aranjejaleak, belarjaleak, saraskijaleak, orojaleak eta detikuzjaleak eta barruak jartzen du zer da. Jartzen du gure lagunenak ikusi nahi dituzue, etorri gurekin. Pasabidean utzi ditugu besteak ikusteko. Agur!